Euskal Trenbide Sareak, Aranzadiri, Zestoa Balnearioa geltoki zaharra, eta ondoko eraikinak utzi dizkio ikerketarako erabiltzeko konpromisoarekin. Sinatu dugun hitzarmenaren arabera, Aranzadik eraikina berritu, moldatu eta erabiltzeko behar diren hobekuntza obrak egingo ditu bi urteko epean. Duela hilabete batzu, Debako geltokian, Done Jakue bidearen lagunen elkarteari lokal bat laga genion, peregrinoentzat aterpetxea izan zedin. Bi hitzarmen hauek Jaurlaritzaren asmoa zein den erakusten dute. Gure ondare historikoa eta kulturala osatzen duten elementua arkitektonikoak erabili nahi ditugu eta behar izan ezkero berritu eta jarduera berri baterako aprobetxatu. Horregatik, uste dut, akordio hau posteko modukoa dela eta eskerrak eman nahi dizkiot benetan Aranzadi elkarteari.